Kaixo eta ongi etorri Motxila Arinara, gure bidai podcastera. Gorka eta Sabat gara, eta gaurko bidaia Alemaniara egingo dugu, Stuttgartera. Bidai hau aurrekontu zehatz batekin egingo dugu, eta saiatuko gara ahalik eta diru gutxien erabiltzen. Bidai honetarako 2000 euro izango ditugu, eta bidaia 7 egun iraunduko du. Bidaia kontatu gabe. Beti bezala 2 pertsona joango gara, Gorka eta ni. Prezioak asko begiratu eta gero konturatu gara hegazkinez joatea diru asko balio duela. Beraz, nire autokarabana hartuko dugu. Naiz eta bidaia luzeago izan, horrela bakarrik gasolina eta glykogenaria ordaindu beharko izango dugu. Gasteizetik Stuttgartera 1439 kilometro daude. Hau da, 580 euro gasolinan joan etorrian. Bidaiko janarian joan etorrian 120 euro direla kalkulatu dugu. 4 egun direlako. Orduan, bidaian joan etorrian 700 euro gastatuko dugu. Beraz, 1300 eurorekin geratuko gara, Alemanian erabiltzeko. Alemanian, aste bat egongo ez 6 gau ordaindu behar izango dugu. Baina autokarabana dugunez, Campingplatz Cannstatter goazen kanpainan lo egingo dugu, eta horrela dirua aurrezteko dugu. Guztira bakarrik 120 euro dira, eta kanpinan elektrizitatea, dutxak, komunak, wifi eta bar ditu. Honek 1180 eurorekin uzten gaitu. Lehenengo egunean pizka bat lekua ikusiko dugu. Horregatik goizean Schlossplatz Stuttgart plaza ikustera joango gara. Plaza bat denez doainik da, eta erraza ailegatuko gara hiriaren erdian dagoelako eta metroak geldialdi bat du plazan bertan. Schlossplatz izenekoa. Han 2 gaztelu, lorategiak, iturriak eta dendak daude. Beraz goiz osoa pasatuko dugu handik. Eguerdian plazatik hurbil jateko leku bat bilatuko dugu, edo zerbait erosiko dugu oso garestia bada. Arratsaldean tren hartuko dugu Mercedes-Benz museora joateko. Markaren historia kontatzen du, teknologiaren historia sozialaren herrikoiaren testuinguruan kokatuz. 160 ibilgailu baino gehiago dira protagonista nagusiak. Inoiz eraiki diren automobil zaharrenetatik hasi eta lasterketa auto eta ikerketa ibilgailu futuristetaraino doaz. Bigarren egunean goizean Porsche museora joango gara. Museo honetan Porsche markaren historiari buruzkoa Stuttgart hiriko Zuffenhausen auzua kokatuta dago. Bertako museoa gutxi gorabehera 5600 metro karratu hartzen ditu, eta horietako 80 auto inguru ikus daitezke. Museoan Porsche modelo klasiko emblematikoak ikus dezatkezu. Adibidez, Porsche 356 eta Porsche 911. Gero arratsaldean telebista dorrera bisitatzera joango gara Stuttgarteko. Telebista dorrea munduko lehen hormigoi armatuz eraikitako dorrea izan zen. Telebista eta irratiko emisiorako helburuarekin. Guztira 217 metro inguruko altuera du. Behaketa plataformaren altuera 150 metro ingurukoa da. Behaketa plataformatik egun garbietan ikus daitezke Stuttgarteko hiria, Neckar ibaia inguruko landa eremua eta Schwarzwalden lautada. Hirugarren egunean goizean deskantsatuko dugu, zeren eta partidua arratsaldean da, 6:30. Denbora horretan Stuttgart bisitatuko ahal dugu modu libre batean. Gero jan egingo dugu aurkitzen dugun lekuan, jan eta gero partidura joango gara. Partidua 8:00 eta 4 bukatuko da. Gero supermerkatura joango gara janari erostera, eta autokarabana joango gara faltzera. Laugarren egunean Königstraße ikustera joango gara goizean. Leku hau plaza bat da erdian obelisko handi bat duena. Han inguruan ibiliko gara goiz osoa eta bazkaldu eta gero tur bat egingo dugu Stuttgarteko erdigunetik. Bizitan zehar Gurutze Santuaren elizan Gaztelu Zaharrean eta Schlossplatzen egongo gara. Eta han gidari batek hiriaren historiari buruzko datu interesgarriak eta mamuei buruzko kondairak kontatuko dizkigu. Bosgarren egunean goizean Bogenviertel ikusiko dugu. Bogenviertel Stuttgarteko auzorik zaharren eta pintoreskoenetakoa da.
Bere izena antzinatik dator, zeren eta leku honetako baratzetan babarrunak lantzen zituztela. Gaur egun auzo lasai eta historiko bat da. Hemen gauza asko ikusi ahal duzu, adibidez, kale historikoak, dendak, artisautza, kafetegiak eta tabernak, eta gastronomia. Arratsaldean, Rosenstein Park ikusiko dugu. 100 hektaria baino gehiago parke ingeles bat da. Hasieran parkeak Rosenstein jauregiaren lorategi parte bat izan zen. Erregea familiarentzako paseo eta egiz arina egiteko espazio gisa pentsatuta. Parkean dinosaurioaren eta animali prehistorikoen fosilak daude. 6. egunean goiz altxatuko gara eta senderismo bide bat egitera joango gara. Bizita gidatu bat da, beraz 120 euro gastatuko ditugu bion artean. Gainera, naturarekin lotutako ekintza batzuk egingo ditugu. Arratsaldean pizka bat erlazatuko gara Rosenstein parkean, eta horrela atseden hartuko dugu 6 ordu ibilaldi luzeaz. Hau izan da gure planifikazioa, eta gutxi gora bera kalkulatu dugu 1.400 euro gastatuko ditugula. Orain Stuttgartera goaz, eta itzultzerakoan kontatuko dizuegu nola joan den eta nola geratu da diruaren kontua. Agur! Kaixo guztioi berriro. Kaixo! Azkenean bidaia 2.000 eurorekin hasi dugu eta 1.200 eta 60 euro gastatu ditugu bidaia honetan. Hau da, 740 euro sobratu zaizkigu, eta hauek dira gastatu dugun gauzetan. Bidaia 700 euro. Lo egiteko tokia 120 euro. Garraioa 63,2 euro. Tur bat Stuttgartetik 19 euro. Mercedes-Benz museoa 16 euro. Eta Schlossplatz Stuttgart doainik da. Porsche museoa 12 euro. Stuttgart FC versus Eintracht de Frankfurt 228 euro. Telebistadorrea 25 euro. Mendibilbidea 120 euro. Eta janaria 100 euro baino pizka bat gehiago. Guri asko gustatu zaigu bidaia hau, zeren eta oso diru gutxi gastatu baitugu egiteko. Bestalde, beste herrialde batera joan garelako. Kultura berri bat ezagut dugulako eta aktibitate eta leku asko ikusi ditugulako. Gainera bertako jendearekin harreman ona izan dugu, eta horrek esperientzia orainik eta hobeago izan dugu. Janari tradizionala probatu dugu, eta gure gustokoa egon da. Hiriko arkitektura ere ikusi dugu, hainbat argazki hartu ditugu momentu hauek gogoratzeko, eta esperientzia honek gure begirada zabaldu digu etorkizuneko bidaientzat. Hau izan da bidai guztia, espero dugu gustatu zaizuela eta zuen bidai esperientziak gurekin partekatzea. Hurrengo podcastean berriro elkartuko gara, bidaia eta abentura berriak kontatzeko prest. Eskerrik asko entzuteagatik eta ez ahaztu hurrengo atala ere entzutea. Hurrengo podcast arte!